Kaixo lagunak, zer modu zarete, ongi etorriak nire kanalera eta ongi etorriak beste bideo berri batera. Badakizue duela hilabete batzuk takoen inguruko bideo bat egin genuen, takoak zer ziren eta nola egiten ziren azaltzen. Gaur, hiru pilotari eta hiru aurrelari haundiren takoak ditugu zuei haien kuriositateak azaltzeko. Ezkurdia, Jaka eta Jokin Altunaren takoak lortu ditugu eta bideo honetan azalduko ditugu, nolakoak diren, eman like bideoari eta suskribitu kanalera. Jokin Altuna, Erik Jaka eta Joseba Ezkurdiaren takoak hementxe ditugu, gainera haiek azaldu zizkiguten nolakoak ziren eta zein ziren erabiltzen zituzten trikimailuak bere eskuak babesteko. Baina lehenik eta behin azaldu behar dugu edo gogoratu behar dugu gure bideoan esan genuenen laburpen txiki bat. Takoak nola jarri, lehenik eta behin pegamentua. Hau da, normalean moko berdea ditzen dena, pilotari hartzen dutela, baina beste metodo bat ere badago. Resina, esaten dena asko zarragoa dena, hori bai, eskura asko hobeto itxasten da moko berdea baino, baina gero kentzeko eta erabiltzeko kontu handiagoarekin erabili behar da. Bestetik espadarrapoa txuria, gogorragoa dena, eta denok ezagutzen dugun leukoplasta. Gero tensoplasta ere badugu, benda bezalako bat, edo benda da, azken finean, eta takoari uniformitatea erabiltzen dena. Eta gero takoak, almohadillak, esponjak zuloak betetzeko, baina almohadillak. Bueno, hementxe ikusten dituzue batzuk gogorragoak, beste batzuk biguinagoak direna, 400, 800, 1000koak, eta duela gutxi Errioxarraren takoak deitzen direnak. Gure garaian, ia inork ez zituen erabiltzen, baina gaur egun pilotari gehienek erabiltzen dituzte horrelakoak. Erik Jakak bere takoak eman zizkigun eta gainera azaldu ere bai nola egiten zituen. Erik Jakak espadadrapoa jartzen du, gero tensoplasta, gero espadadrapoa eta gero Errioxarraren tako bat. Hori pixkat tako gogor hori biguntzeko zer egiten du? Gainean tako bat edo bi biguinak jartzen ditu pixkat takoa biguntzeko eta pilotaren kontrola handiagoa izateko. Gero espadadrapoa asko. Espadadrapo gainera txuria jartzen du ikusten duzuen bezala, batez ez hemengo zonalde zentral honetan gogortzeko, baina ere adierazi zigun momentu bakoitzean, entrenamendu bakoitzean, tako gehiago edo gutxiago jartzen duela, segun eta eskuak nola dauden, segur eta ze pilotak, segur eta nola ze zentzazio dituen, gogorragoa edo pixkat takoa bigundu ahal izateko. Ere bai, pixkat Erik Jakaren takoa ikusita, ikusten duguna plantxa bakarrik ez, baizik eta lehenengo lerroko atzetan erabiltzen diren takoak ere, plantxa berean jartzen dituen. Erik Jakaren takoa mozten badugu ikusten dugu nola, egia esan zigun, hemen behan oso ongi, hemen atzean oso ongi ikusten da Errioxarraren takoa baduela, eta goian bi tako pixkat biguinagoak direnak. Jokin Altunaren takoei begiratuta, ikusten dugu nola, belenik eta Jokin Altunak adierazi zigun, berak behan Errioxarraren tako bat erabiltzen zuela. Hau da, tako honen azpian Errioxarraren tako bat jartzen duela. Imagina dezagun horrela jartzen duena. Eta gero goian hau, eta Errioxarraren takoa bere eskuraren ja forma duenez, berrerabili daiteke eta berrerabiltzen du tako berriak egiten dituen bakoitzean. Baina beste guztia badugu. Takoak ez dira bat ere finak, hau da, Jokinek, takoa jartzen du, Erik Jakarenak oso gorrak dira, egia esateko, baina Jokin Altunak jartzen du, eta gaina oso ongi etortzen da ikusteko zuloa Jokin Altunak non jartzen dituen. Hau da, ezkerreko eskuan jartzen duena, eta hau eskuineko eskuan. Ikusten dugu nola zulo hauek gero esponjaz bete egiten dituen, eta adierazgarriena niri zera egin zait. Batetik oso tako zabalak direla, hau da, pentsa ezagun gu nire eskuan jartzen baduzu, hemengo erreferentzia hartuta, onaino iristen da goiko takoaren zabaltasuna, oso zabalak dira, Erik Jakarenak askoz naturalagoak, ertzako songi moztuak daude, Jokin Altunarenak esango nuke ez direla horren dotoreak, Erik Jakarenarekin konparatuta, baina batek esaten zuen bezala, asko jokatzen duzu Jokin, zein diren zure takoak ikusita, mucho jogas para los tacos que tienes Jokin, baina ez oso tako, esango nuke bitxiak direla, batez ere zuloak oso ongi ikusten direlako, eta gero gauzarik bitxiena Jokin Altunaren takoak, zera da. Hemen goian, normalean, adibidez Erik Jakak takoa jartzen du plantxan, hemen ez ditu jartzen, baina hemen bere atz bihotzean, erdiko atzean,
jartzen du esponja bat, gero plantxa jartzen duenean, bai jarriko dituela, pilotari asko jartzen dituzten tirak, hau da, tira hau jartzen duzu hemen, eta behin ja lotuta, takoa plantxarekin, ez dago inolako arazorik. Jokin Altunak hori da erabiltzen duen metodoa. Joseba Ezkurdiaren takoak. Joseba Ezkurdiak takoak eman zizkidan, esatari lanetan negoen partidu batean. Lehenengo partidan gauden, gure setera etorri, eta han azaldu zigun bere takoak, eman zizkidan takoak, eta ez zigun azaldu nola jartzen zituen. Resinaz jartzen ditutakoak eskuan Joseba Ezkurdiak, eta ez dakit nik bakarrik hau pixkat desataskatzerik izango dudan. Hostia, tu. Digo, buena sokatira, Beno, ikusten hemen Joni Duateren laguntza gabe ezin izango genukela ezer egin kanal honetan hala ere berriz ere jarri dut eta eske oso gogor daude. Resina badakigu oso metodo, pixka zarragoa da, takoa eskuan jartzeko eta batez izerdiarekin arazoak dituzten pilotariek resina erabiltzen dute, moko berdea gehiago moko berdea baino, baina hemen ditugu Joseba Ezkurdiaren takoak. Oso finak dira, oso tako gutxi jartzen du Joseba Ezkurdiak. Joseba Ezkurdiaren takoak disekzionatzen baditugu, ikus dezakegu nola bakarrik hemen tako bat duen, eta behan espadarrapoa, benda bat, espadarrapoa, tako bat bakarrik eta gero dena espadarrapoa. Tako gutxien jartzen duena Joseba Ezkurdia da. Nola joka daiteke gaur egungo pilotaekin horrentako gutxirekin azte eskuak dituen Joseba Ezkurdiak. Indartsua fisikoki eta indartsuak eskuak ere bai honek. Joseba Ezkurdiaren takoak ere bai, Eri Jakaren antzekoak dira. Gauza batean, plantxan, lehenengo falangiko edo lehenengo lerro honen atzen lerroa ere, takotan jartzen duena Jokin Altunak egiten ez duen bezala. Eri Jaka, Joseba Ezkurdia eta Altunaren takoen desberdintasunak hausnartuko ditugu jarraian. Batetik ikus dezakegu nola beko takoak, gure bideoan azaldu genuen, nola goiko plantxa jartzen zen tako hori batean, gero hemen behan bi tako mota. Eri Jakak egiten du, Altunak ere bai. Altunak gainera hemen behan jartzen du beste takotxo bat, hau da, plantxa, beste bi tako lauki txiki, eta behan beste tako bat eskuineko takoan bakarrik. Hau bai dela gauza arraroa. Tako honen sekretua Jokin Altunak ez zigun adirazi. Agian horrekin ematen dizkion efektuak. Ez dakigu. Baina Joseba Ezkurdiak, berezitasuna da, Joseba Ezkurdiak behan ez duela ezer jartzen. Juan Martínez Irujok egiten zuen bezala, hemen behan ez du bat ere takorik jartzen. Horrek zer esan du? Dejadak, hormabikoak, efektuak, esku hutsarekin jotzen ditula Joseba Ezkurdiak. Hau da marka. Takoen gogortasuna ikusita, zuek ezin izango duzue ikusi, baina nire hitzaz fidatu beharko zarete. Takoen gogortasunari begiratuta, lodierari begiratuta, esango nuke Jokin Altunak, hemen behan beste Errioxarrarenetako horrekin eta Eri Jakak lodiera desente badutela, baina gogortasunari begiratuta, Joseba Ezkurdianak oso finak dira, baina bai oso gogorrak eta uniformeak, baina Eri Jakarenak argiak bezalazkoak dira. Oso gogorrak. Egia hemen erdiko zonalde hau pixkat biguinago dago, seguraski erabilerangatik biguntzen direlako takoak, baina oso gogorra, tako gogorrak erabiltzen du Eri Jakak. Pixkat harrigarria aurrelari batean, aurrelariak normalean biguinakoagoak erabili behar dituzte atzelariak baino, kontrol gehiago izateko pilotarekiko, baina oso gogorrak. Eta gero Jokin Altunarenak, desente lodiak badira, ez nuen uste Jokin Altunak hainbestetako jartzen zuenik, baina egia da, gero gogortasunari begiratuta, batez ere goiko zonaldea biguinagoa da. Seguraski pilota pixkat errazago amortiguatu ahal izateko. Eta azken orduko kuriositate bat ere badugu, Joni Duatek aztertu duena edo konturatu dena, ni ez naizelako konturatu. Baina Jokin Altunaren takoei begiratzen badiegu, ikusiko dugu nola, moko berdea zuen bakarrik erabiltzen takoa eskura pegatzeko. Baizik eta takoak jartzen dituenean, hau da, takoa, espadarapoa, beste almohadilla bat, almohadillen artean ere berdea jartzen du.
almohadilek, almohadia tradizionalak edo beguinagoak direnak, bere pegamentua badakarte, baina Jokin Altuna badirudi ez da fidatzen pegamentu horretaz, eta moko berdea ere jartzen du, tako bat eta bestearen artean. Eta hemen, Erik Jakak, hemen zulotxo bat dauka, erdian ez dugu tako guztia moztuko, errespetuangatik, baina Jokin Altunaren takoetan oso ongi ikusten da. Hemen Joseba Azkurdiak ere uste dut ez duela inolako zulorik, tako bat bakarrik jartzen du osoa dena bere bi eskuetan, baina Jokin Altunak bai ikusten dela oso ongi zenbat zulo dituen. Badirude sagu bat edo beste ibili dela. Ikusten da, hemen ezker hau da Jokin Altunaren ezkertakoa, ikusten da oso ongi zer nolako bi zulo uzten dituen, desente handiak, zertarako erabiltzen da zulo hau, esponjaz beteta dago, zertarako pilotak hemen jotzen duenean, hemengo muturrean jo egingo du, baina mina duzun tokian ez da pilota sartuko. Eta ikusten da Jokin Altunak hemen eta hemen beti duela min eta zonalde hori libratu behar duela. Aldiz eskuineko eskuan, ikusten da nola, hemen ere, ezkerreko eskuaren antzera beti minuen, baina zonalde honetan, iruditzen zait, hain zulo txiki egiteak baduela arrazoi bat. Ez dira beti dituzun minak, baizik eta momentu bakoitzean dituzun molestiak. Zulo txiki bat hemen goian, beste bat hemen perpendikularra, eta hau pixka eta handiagoa dena, baina baita ere desente irregularra. Honez esan nahi du, hemen Jokin Altunak beti mina duela, baina beste zonaldi hauetan, seguraski, min askoz txikiagoak ez direla horren larriak izan bere pilotan ibilbidean. Beno, Jokin Altunaren Erik Jakanen takoekin, Joseba Azkurdiarenak ez ditut jantziko, zerresinarea badutenez, eskuan jartzen baditut ezin izango ditut kendu, baina tako hauekin agur esango diogu gaurko bideoari. Beste bideo gehiago egingo ditugu. Beste gai batzuetaz, baina takoen inguruan ere bai. Atzelarien bideo bat prestatu behar dugu, takoen bideo bat, atzelariek ere badituzelako bere sekretuak, oso tako desberdinak erabiltzen dituzte askotan atzelariek eta aurrelariek, izango dugu, hemendik denbora batera, eta horretarako, badakizue, suskribitu kanalean, arpidetu, eman like bideoari, eta eskerrik asko hor izateagatik. Hurrengo arte, aio!